Energia berriztagarrien munduan, finkapenen inguruan ingenieritzako proiektu zein zerbitzuetan parte hartzea da. Pertsonen ongizaterako irtenbideak eskaintzen ditugu. Gaur egun teknologiaz eta sistema txertatuz inguratuta bizi gare, eta nire aportazioa da gailu honein baimenik gabeko sarbideak eta erabilerak babesten itxeotela lan. Nire lanak teknologiaren aurrerapena bultzatzen duela uste dut, dano baten egiten ditugun fabrikazio aurreratuko soluzioekin etorkizun bateko erronkei erantzuna baten saiatzen garelako. Parte hartzen ditugun proiektu ezberdinetan egiten ditugun, diseinatzen ditugun produktu, zerbitzu edo ekarpen ezberdinak beti dauzela pertsonetan zentratuta, ez? Eta azkenian horrek bermatzen da, beraien bizi kalitatea hobetzea eta azken finean gizarte hobeago bat lortzia. Pandemia garela izango naiz, eta nire ekarpena baino impact saila osatzen dugun lantaldearen lana balioetsiko dut. Hain egoera kritiko eta ezezagun hartan, bulegotarako sarbiderik gabe, ezagutza eta gaitasun teknologikoa erakutsi geben. Eta zelabait ere, lortutakoa mundiala izan zen, zatik gerturatu geben buleguak gure lankideen etxeetara. Teknologiaren garapenerako espazio berriak zabaltzen laguntzen dut. Etorkizuneko erronkei behar moduko erantzunak emateko. Guain arte parte hartu duten proiektutan prozesu desberdinek optimizatzeko eta aukera izan den eta hortaz aparte sistema eraginkorragoak eta diseinatzeko aukera. Inspirazioa. Ilusioa. Jakin-mina. Interesa. Ziurgabetasuna. Itxaropena. Motibazioa. Mondragonen asko gara zientziatik eragiten dugun emakumeak. Bai ikerketan, garapenean, produkzioan, zein ardura postuetan. Teknologia etorkizuneko gizarte erronkei erantzuteko ezinbesteko tresna izango da. Eta guk horri taldean lan eginez erantzuten diogu. Egite modu hori pasioz bizi dugu gainera. Eta zu, prest zaude Mondragonekin, gurekin, zientzia ibilbidea hasteko?